Kaixo, gaur interneten nola seguridadea eduki azalduko dizuegu. Interneta seguridadea edukitzea oso garrantzitsua. Jak, zure etxeko ipiak, zer egiten dizun egunero ez jarri leku ez ezagunetan bestela, aurretatuko litzak. Hemen, orain oporretara noa. Lapur batzuk etxe batean lapurtu zuten. Argi izan behar duzu, sare sozialetan sartzen zaren. Sare sozial batzuk oso arriskutsuak dira, hemen ari bide bat. Sare soziala oso interesgarria ematen du. Kontua sortuko dut. Insultatu diate eta nire datuko etxenak dakite. Lagun! Bueno, espero dugu datu hauek zuei laguntzea.